Estatuan, dakazue amaika sax, ezta? Saxofoi jole gaztien lehiaketa. Konta egu, zer da? Hori da, pixkat, ba, bueno, ideia sortu zen amaika sax elkartetik. Amaika sax elkartia ba, Euskal Herri mailan bildu ginen saxofoi jole batzuen artian sortu genuen. Ondala ja urte esente. Eta pixkat helburua da bultzatzia saxofoi klasikoa Euskal Herri mailan. Eta hortikan ba hasi ginen antolatzen ba bai ikastaruak, gero beste jardunaldi batzu ba jai giruan, ba topak, saxofoi topaketak eta oraindela urte batzu, oraindela 7-8 urte, urtesan lehiaketaren ideia eta nik ba bueno, proposamena banamen Elgoibarren egitea eta orduan hasi ginen lehengo edizioekin, oso ondo urten san. Oso posibilitatu ginen bai antolakuntza aldetik eta bai parte hartzaileak eta orduan pentsatu genuen jarraitzia eta bueno, bigarrena ere oso ondo urten san eta horregatik ba aurten dakagu hirugarrena. Lau Elgoibartak hartu dute parte eta gero hoiekin batera ba beste 15. Guztira 19 parte izango dira, hiru sailetan edo banatuta. 12 urtetara arte, 14 urtetara arte eta 16 urtetara arte. Eta aukiko dugu ba danetik, etorriko da ba estatu mailan Tenerifetik, Madridetik, Galiziatik, iparraldetik ere etorriko dira, Nafarrotikan, Kantabria, pixkat, bai, ba, nik uste dute a priori nahiko maila hona aurkiko dugula aurreikusten da. Aurreko urtetan nola izan da eta urten ere hori aurreikusten dugu. Preparatu duzu gainera asteburu osoko egitaraua, ez? Hori da. Kentaigu zuzegoengo dan. Hori da, ba, bai. Gustatzen jaku ez geratzia lehiak eta soil baten, baizik eta izatea esperientzia bat parte hartzaileentzako ba, gure instrumentuan bueltan, ba, asteburu deroa pasatzeko eta horregatik, ba, ditugu bi kontzertu. Lehenengoa izango da larun batean, hemen musikaskolako auditorioan 7:00 musikeneko saxofoi taldia, ba, bakizu musikenen profesionalki prestatzen ari dian edo saxofoi jolia daudela eta euren taldia ba, kontzertu behar bat prestatu dute. Kontzertu bat doan izango da eta irekia, ez da kasu zertan lehiaketan parte hartu behar izan edo zein publiko guztiantzat zabarik egongo da. Eta gero, domekan, herriko antzokian, eukiko dugu udal musika bandaren kontzertua, eta bertan eukiko dugu sari banaketa, ordura arte ez dugu jakingo zeintzuk dian irabazleak, eta bertan hartuko du parte aurreko edizioan nagusien kategorian irabazten duana sariaren zati bat da Elgoibarko musika bandarekin bakarrari gisa aritzi. Ikusiko dugu zelako garapena eduki duan bera ere, ba, saxofonistikoki edo, oindala bi urtetik ona, ba, zela hobetu duan eta zela jarretzen duan bere ibilbideakin. Pablo Mira Rico, bera Alicanteko mutilgazte bada, eta, bueno, zuero garri jotze zaman oindala bi urte, ba, pentsatzen dugu, oin ere, ba, jarretzen duan, oin musikenen dago ikasten. Zentzu hortan ikusten dugu lehiaketa, ba hori, balio duala ere, ba, gaztientzako izatia bultzada edo bezala ematen diena, ba, lehenengo edizioa irabazi duena oin Asterdamen dago ikasten, eta bigarren edizioa irabazi zuena, ba, musikena, orduan, ikusten dugu, ba, balio duala nolabait, ba, animatzeko gaztieri, ba, bide hori hartzen. Nik uste lan potxil ditxea itzen dugula, eta umiak gustora etortzen diala, saxofoia ikastera. Eta, bueno, olako ekimenekin eta egitaldiekin, ba, bueno, ba, ondiokan, ba, beste motivazio extra bat ematen diegu, ez? Aurkeztu zure burua, zein zera, zenbat urte dituzu, eta? Ni lehiatxan iznaiz, 15 urte ditut, eta... Vale. Eta konta egu zuzela, hasi zinan zu saxofoia jotzen, edo zergatik aukeratu zen duen saxofoia? Ba, musikaskolan, bueno, zen, eukitzen dugu instrumentu tailerra, probatzeko bakoitzak, ze, bueno, probatzeko instrumentu guztiak eta bertzen guztiak zaizun gehien. Baina gu bezken hori saxofoia aukera de probatzeko aukera. Ze leku gutxizte den edo, baina ni beti nahi izan nuen saxofoia ekaz, ez dakit zergatik txarangan ikusten nuen, eta beti nahi nuen gero txarango saxofoiakin, eta orduan saxofoia eskatu, bueno, eskatu genuen batzuk saxofoia aukeratzeko eta gero sosketa egin zen eta tuko mitzean. Ibilbide honetan 8 urtekin hasi zinan, gaur arteko ibilbidean ze moz? Ba, oso ondo, oso irakasle ona, azteko eta gero beti superondo pasau izan dugu saxofoian, saxofoi taldean, beti kriston ambiente ona. Ni itxaso egizabal naiz, 10 urte ditut eta 3 urte nixe saxofoi bajoten. Instrumentuen tailerrian, ninenoa saxofoa probau txikitatik, eta ezagoan aukeratzekoa, eta orduan nik eskatu nuen probatzeko eta gauden bi. Baina beste joak askinen izan aukera, orduan nik izartu nintzen. Eta zen moduz 3 urte hauetan, asko ikasi dozu edo... Bai, eta pozik zaude txapelketa honetan parte hartzeko? Bai, oso. Bai, ez daude urduri edo bai? Pixkat. Pixkat, baina bueno, lan ondisa egin dozu, asko preparadozu edo ze ordu asko. Bai.
Ni Laia Martinez Astigarraga naiz, eta 13 urte dit. Eta zu zegaitxikan hasi zinan saxofoia jotzen? Bueno, berez, tailerra bezala, ba, probatu nituen instrumentuak, mea, saxofoia ezin zan probau, eta azkenengo klasian, esan zuten nahi bagen un bat errepikatzeko, mea, galdetu genuen saxofoia gatik eta utzi ziguten, eta, bueno, izan zozkieta, zeba plaza gutxi zeuden, eta nire zitzaidan tokau. Orduan, nire bigaren aukera, biolina zan, eta puntuan nintzen horra, baina, gero ja, esan ziaten, plaza bat zagoela saxofoian, eta egon nintzen bi urte biolina eta saxofoiakin, baina jala gaindez biolina eta udan ere hirugarren urtia saxofoiak. Eta ze ikusten diozu honi biolinari ikusi ez diozuna, ze gaitxe guztau zaizu gehiago saxofoia? Ez dakit, soinua eta ere bai oportunitate gehi horan, txarangan eta... Eta konta eguzu pixkat konkurso honen aurrian, orduan ze moduz ikusten duzu zure burua, aukerekin, edo parte hartera zuaz, edo irabaztera, zein espektatibakin zuaz? Bueno, esan duten bezala oso onak datoz, eta orduan zaila da irabaztia, baina, bueno, nik usteetan detela lan asko eta ne urduri nau. Ni Leire Etxaniz naiz, eta ditut 12 urte. Ordu asko eskatzen ditu instrumento bat ikastiak? Bai, hasieran bai, onja zaila, zailena bezala hain da, onja bai. Da hobetzia. Egunero jotzen, jo behar da, adibidez instrumento bat? Nik egunero ez de jotzen. Ez, baina, bueno. Ez, porque ez dakaten bola, da, ez. Ja. Baina dedikazio bat eskatzen du, ez da. Bai.